Janzkerak eta hizkerak asko esaten omen dute erabiltzen dituenaren inguruan. Ez ditugu hitz berdinak jantziko, lan elkarrizketa batera joanez gero edo lagun artean gaudenean. Badira egoera guztietan ondo eman dezaketen esamoldeak, eta okasio berezietan soilik funtzionatzen dutenak. Ea hurrengo arigunean, Euskaraldiko egoera guztiei moldatzeko armairua osatzen laguntzen diguten. Beste arigune bat. Sekulakoa da, Bilboko manikien realismo hau. Kalitatea dago hemen. Biziri dagota. Bale. Sartuko naiz? Goazen barru. Manolita, non gaude, konta idazu? Gili-giliko den da, partezarri. Gili-gili arropa den da Bilboko erdigunean bertan. Hori. Ze atal desberdin dauzka, azalduko didazu pixka bat? Behatu, dakau hemen, eskaparate bi kristone onak. Erakusle dotorea dauzkazu. Erakusle onak, dotorea kristona dakau. De gero dakau, hau parte hau, da horrean, bizkate moda o tendentzixak eta horan daurenak. De gero, ara joan dakau, jerzak, eta txaketak. Negurako arropa. Negurako arropa, hori. De gero hau partia buxeden da, egunero biltzen dizen erropa. Behan, dakau, 8 aldagelak. 8 aldagela dauzkazu? 8 aldagela dakau. Gero hemen, behatu. Hemen da, edakustoki bat, kollarrak, da bufandak, eta zerra iruten dan horretako. Hemen pitxi bereziak eta... Aipatu dituzu horren tendentziak eta askotariko arropa dituzuela. Ez dakit, etorri naiz ni Bilbora, ze itxura hartu didazu, ze hobetuko zenuken, zuk bota lasai, Manolita? Bueno, nik ondo guztiatzu, zu mutil guapu izaz da banak izaz ondo. Eskerrik asko, zuere bai, Manolita. Ze dotore denok. Konta didazu, Begoña, ze material daukago hemen inguruan? Txaketak eta jertzak. Goiko partean gerrikoak eta behian fajinak. Hemen bularrasian ipintzen diranak soinekoekin eta kombinatzen. Funtzio bera daukate, estilo desberdinarekin. Hori da. Ze ehunduratakoak, ze materialekin egindakoak dira? Dakagu narrue, dakagu poliesterra, algodoia, zeta, partilla bai dekogu, sintetikoak. Oietxe materialak orduan. Estanpatuak ere ikusten ari naiz? Badakagu zenetarik, loredunak, dekogu zebra, animal print, pilo bat bai dator, puntuak, loretxo txikiak bai datoz asko, marrak. Hori bai, azalpen hauek eta lapurtu aurretik zuari zinen hemen lanean. Bai, tolesten kamiseta bat arroka. Kamiseta ez tolesten ari zinen? Bai. Zaukat nire estiloa. Gustatuko lehitzaiak zurea ikastea, ze seguruenik hobea izango da. Nola tolestu? Gu normala itxo eguna da, jarri holan, mai gainin, buruz bera. Ados, horrela etzan da, dotore. Hau mangala burtsua dekonez, alde bat holan. Maukatik helduta, bertatik? Hori da, bai. Holan jarri. Ados. Hori falta zait igual niri, Gi buelta emon. Eta listo, etiketa barrure sartu. Ados. Oso leun eta oso dotore, Bai. Honek ez dauka bat ere... Esteko. Simurrik eta... Zimur! Aintzin euskaratik omen dator zimur hitza. Eta geruza batean ateratzen den tolesa esan nahi du. Eunak zimurtzen dira, batez ere etxeetan plantxak ez ditugunetik. Paperak ere zimur egiten ditugu inspirazio faltan gaudenean. Kolko zimurra deitzen zaio etengabe kezkatuta dagoenari. Eta erronda bakar bat ordaintzen ez duen horrek, bihotza du zimurra. Edo azala, politak dira betertzeko zimurrak. Barre egitearen ondorio direnean behintzat. Ze plazerra bainerako urberotan atzamarrak zimurtzen uztea. Eta azaleko zimurrez zer esan. Geroz eta gehiago, hobe. Luzaz biziko garen seinale. Hemen ari naiz ni, gili-giliko langile guztiei embarazo egiten, zertan ari zinen zu Arantza? Ni ontze bertan erakusleio apurtxu bat prestatzen. Ados. Apurtxu bet. Hauxe... Hau da maniki bat. Manikia, noski. Dendako manikia dugu. Azaro amaieran, azaro 20an, Euskaraldi hasiko da, bertarako igual horrela estilismo dotoreren bat izango da. Nik egingo nuke konjunto kainero bat. Konjunto kainero bat. Bai, apurtxu bet alaitzeko. Beitu, ipiniko diogu jantzi bat daukaguna hemen oso polita. Jantzi bat, egia distiratsua badela. Bai, distiratsua da. Eta hemen datoz aurtengo koloreak apurtxu bet. Jantzi distiratsua ja, hori da. Badaukago.
Bai, eta jarriko diogu jaka bat, horrela egingo dugu apurtxu bet. Apurtu. Eta kalerako moduen ikusi. Ze materialeko jaka da hori? Hau da larruzko jaka bat. Ados. Bai, Ezakit itxura honekin arantza, ze ikusten duzu gehiago? Hau bizi edo belarri prest izango da pertsona hau? edozein gauza. Berak aukeratu da, Hori zela, da, hori da. Hemen hariko zarete behintzat, somatu ditut bezeroak eta hau harigune badenez, euskaraz. Bai, euskaraz, animatzen badira euskaraz hemen aukera daukate. Zuek bezeroekin tratua ala egiten duzuelako normalean, ez da? Bai, lehenengo sarrera izaten da euskeraz. Gero ja pertsona ikusten dauen, nahi dauen, ez dauen nahi, edo dakien edo ez dakien, baina bai. Hau bizi edo belarri prest, baina dotore behintzat, eta hau borobiltzeko. Igual boltsito bat, ja, osatzeko, nik jarriko nioke kolore puntu bat. Bale, eta nola jarriko diogu Ba, hori? bufanda bategaz, piniko diogu holan horiska bat. Bale, da dotorea, auskorra, alaia, hau bizi, belarri prest. Ah, falta zaio hori bai? Katzi, Txapa. Begira, belarri prest txapa daukat hemen. belarri prest. Bai, Non nik jarriko jarriko genioke? nioke guk jartzen dugu beti hemen. Bale, hortxe jakaren iskin horretan. Hemen, Eta hori ikusteko jarrita? moduen. Ja, osatuta. Oso harribitxi polita dauzkazu hemen, Manolita. Hori bai, nire gustorako dira txikixi amarrak. Ez dakit handixia goren bat izango Bai, duzun. handixe eta politxe gaine. Handia eta polita? Beatu, haus. Handia bada. Asfaltoan ere bai. Bilbo eskualduntzen. Bilbo euskalduntzen, handia bada eta polita ere bada. Hortan ari zaretelako zuek. Bai. Ba, guk lehenengo beti itxen dugu. Gustaren zait hori, hemen lanean hasi nahiko banu, Manolita, baldintzaren bat edo... Baldintza bat dakau bakarrik. Bat bakarra. Eskualdun esan berdala. Baldintza bakarrik. Castinga pasatzeko ezinbesteko elementua hori. Hori da, Euskaraz jakitea. hori. Euskaraldian orduan nabarituko duzu hemen alako giro berezi bat edo. Pasadi zelako ambientite zelako gehiru. Joan den urteko Euskaraldian? Bai, izan zen, gutzako izan zen una fiesta da. Eskual jasi mote bat. Aurten jente gisa etorrikora. Bai. Begira. Pero badakize guk eskualduna gazena, guk euskera zeitzen duguena, orduan, da, como militante etortzen di euskera zeitxago ekana. Arropa erosi bai, euskaraz hitz egin eri bai. Bai. Hori guztia eskertzeko, opari txiki bat ekarri dizun nik, Manolita. Ez da harribitxi bat, hitz bat asmatu dut zuentzako. Niri gertatzen zaidan gauza bati tiraka hori baiz. Goizetan aritzen naiz beti presaka lanera joateko eta ez du denborarik izaten arropaketa ondo aukeratzeko. Orduan askotan bezperakoak jatzen ditut berriro. Eta hori definitzeko asmatu dut hitz bat. Badakizu zein den hitza, Manolita? Ez. Arropikapena. Begiratu, hor dago du. Erropak errepetitxe zuzela. Hori da, erropak Errepetitxe zuzela. Arropikapena. Zuek aldela, denet izaldu, hori bai, gu bezalako despistatuentzat, ba hortxe geratuko da, arropikapena. Oso ondo, Manolita. Oso ondo.